oineko ateak hautsi zituzten. Joan zirenean, herria isildu egin zen. Herrian, mailuiek jadarria jotzen zuten, emakume geratzen zen abiltzen ari ziren. Egun sentian abiatu ginen, elkarri askorik esan gabe, zeru apala zegoen, hori nahikoa zen. Gure izenak ez dituzu inon aurkituko, baina zaharrak oraindik bidearen berri dute. Haizeak horreaga zeharkatzen duenean, harkaitzak oraindik gordetzen du haien oinen hotsa. Hiru gau, arkaitzen kontra lo eginda, eskuak artilez bilduta, ezurretara inoz. Gizonak baino lehen iritsi ziren astoen kanpainak, Inork ez zuen mugitu, orduan norbaitek esan zuen, orain. ez duzu gure izenik inon aurkituko, baina zaharrek oraindik bidearen berri dute. Haizeak horreaga zeharkatzen duenean, Harkaitzak oraindik gordetzen du haien oinen hotsa. Rolandok bere abestiak izango ditu, guk ordea mendia gorde dugu. gure izenak inon ez dituzu